Eider, esklerosi anizkoitza daukazu, Bai. hori diagnostikatu zizuten duela 2 urte. Urtarrien, 2022 urtarrien, 2 urte eta gutxi. Oso denbora gutxi pasada, Bai. sintomak lehenago hasi ziren ordea, ezta? Bai, 2021ko apirilean hasieran, eskuiko oina hasi zaiten faiatzen, gutxiten. Bai. Kasuik ez nionin, eta honi zen kasuikin gabe, kaina bukaera arte, osan nola, ez sendatu, eta reposo nio naiz, hor fisio baten ajunitzen, fisiokin lau saio egin da fisio beak esan ziten segin meikuta, zatik hau zeozen nervioso izan daike, nerviosistemako zeoz izan daiteke. Eta orduan ja, frogetan edo hasi zinen, Eider? Bai, resonantzi bat itea bialdu ziten, garunena eta bizkarrezur muinena, deskartatu barra zeolako edo tumoren bat zeon, edo esklerosi anizkoitzari aipatu ziten, eta gero aipatu ziten baita ere bestela ela izan ote ziteken, baina deskartatu barra zeola izan ziteken. Claro, 3 horiek entzun da, hor minbizia, ela, horiek ere badute beste zentzu bat. Haundie. Haundia? Haundie. Diagnostikatu ziatenen da esan ziatenen, deskartatu zutenen tumorea eta ela eta esan ziatenen esklerosi anizkoitza da mantxa batzuk ikusi diteu, bai garunen eta bai bizkarrezur muinen, arna sartu nuen. Ja. Eta hor ja esklerosi anizkoitza diagnostikatu ziaten da jarri ziaten izena bizena gaixotasunai. Esklerosi anizkoitza primarioki progresiboa. Horrek zesan nahi du, Eider? Esklerosi anizkoitza guztik ez die berdinek. Danak daukaguna da, danatan bai da gaixotasun bat nerviosistema zentrala eragiten diona, tan gaixotasun autoimmune bada, baina ohikona izaten da errepikari atzerakaria deitzen zaiona, remitente rekurrente erderaz, eta hoiei ematen diena da brotek edo agerraldik eukitzen dituzte. Eta gero normalen rekuperatzen dute, edo uneko unea edo gehiena rekuperatzen dute. Progresiboa daukeun nahi, ez dugu agerraldik eukitzen, brote potenteik ez dugu eukitzen, eta dena dejo pixkanera. Eta iristen denean, esaten zu lasaitasuna hartu zenula hasieran. Bale, orain hau daukat, eta honekin zer? Lasaitasune, bi egun gehien bat deskartatu zutelako beste bik. Hori da. Gero, ukatu, hau ez dijonerekin. Neuken esatuzela, hau ez dijonerekin bat, hola... Aserrea, beldurra denetatik sortuko zen. Eta zorionez laguntza azkar eskatu nuen. Bai? Eta non eskatu zenuen laguntza? Ademgin. Ademgira sartu zinen berehala, elkartean? Bai, 2022ko urtarrien diagnostikatu eta otsaien ja gemakin nintzen Ademgiko gizarte langileekin. Eta bertan ze laguntza jasotzen duzu, Eider? Gaur egun, fisioterapeutana, etortzen naiz asten bitan, logopedana asten behin, eta psikologona hilabeten behin. Horrez gain, ez da bakarrikoi, ulertu sentitzen zea. Babesa, izugarrizko babesa jasotzezu. Berdinekin hitz egiteak asko esan nahiko du, ezta? Bai, eta ulertu egiten da, esaten dezunen izugarrizko nekautan hau nekea ulertzen da, fatiga zer dan ulertzen dute. Nesatuzula, kiston egun txarra dauket, gaur hoiatik altxatzeko gairezten izen ulertu egite izuen. Eta etxean, nola moldatzen zara gaur egun? Ze, karo, orain gurpildun aulki batean ibiltzen zara kalean, etxean moldatzen zara zutik egoteko eta? Bai, andadore batekin. Bai? Bai, distantzi txikik andadorekin indaizket. Eta nekatzen naizen esitzen naiz, eta listo. Kalen, 5 metro oro gelditu barko nintzen, orduan gurpildun aulkikin ibiltzen naiz. Eta etxean laguntza asko, familikok eta semek. Claro. Bai, tokatu zaie. Eider, bizipoza zer den galdetu nahi dizut. Eta hitz batean edo espresio batean edo idatziko bazenit? Bai. Bai?